Abuztuaren etorrirarekin batera, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetako jai nagusiak ospatzen dira, bata bestearen atzetik. Hala ere, ezin ditugu ahaztu dagoeneko igaro diren eta oihartzunik handiena duten Sanferminak. Abuztuaren 4an, milaka arabar biltzen dira Gasteizen Andramari Zuriaren plazan, zeledoi aterkia zabalik duen Elizako kanpandorretik behera jeisten ikusi eta jaietan murgiltzeko. Plazara bertaratzen direnek orduantxe kantatzen diote Zeledon atxuna Casanueva, Zeledon, con ventana y balcón abestia. Zeledoni alzola zaldu ondokoa zen eta urtero herritar eta kanpotar guztiak festara gonbidatzen zituen. Ura hil eta gero gasteiztarrek faltan botatzen zuten eta Zeledonen jeitsiera sortu zuten. Blusek, txarangeek eta fanfarrek jai giroa zabaltzen dute hirian zehar eta hainbat ekitaldi eta ikuskizun izaten dira. Kontzertuak, zezenketak, txikienek ere bere eguna izaten dute. Abuztuaren 7an Zeledoi txiki eguna ospatzen baita. Udaletxeko terrazatik artilleroak botatzen duen kanoikadarekin hasten da abuztuaren erdialdean Donostiako aste nagusia. Milaka donostiarrek 200 urteko kanoiaren metxari su ematera animatzen dituzte artilleroak. Eta artillero dale fuego, kantu herrikoia abestuz, itxaroten dute hainbeste espero izandako burrunbada. 19. mendearen erdialdean erreginak, aristokratak eta dirudunak entretenitzeko sortutako jaiek ekitaldi ugari eskaintzen dituzte aste osoan. Herri berbenak, kontzertuak, kirolekintzak, zezenketak, baina jaietan ospea handiena duen ikuskizuna, nazioartean ere ezaguna dena, su artifizialen nazioarteko lehiaketa da. Alderdi ederreko lorategietatik gauero su artifiziala botatzen dituzte. Jende asko biltzen da Kontxako badiaren inguruaren zeruari begira. Bilbon, Mari Jaiak ekartzen du jaia hirira. Jai batzordeak eskatuta, Mari Puy Herrero pintore eta grabatzaileak besoak altxatuta dauzkan aurpegi komiko eta euskal tradizio itxurako pertsonaia sortu zuen. Abuztuaren 15ko astearen larunbatean hasten da aste nagusia, txupinazoarekin. Mari Jaia pregoilariarekin eta txupenerarekin batera agertzen da Arriagako balkoian 9 egun irauten duen jaiari hasiera emateko. Antzerki konpainia handiek antzeslan berriak estreinatzen dituzte, zirkua eta barrakak esartzen dira Etxebarria parkean, zezenketara zein pilota partietara joateko aukera ere egoten da. Era guztietako kontzertuak izaten dira. Su artifizialen nazioarteko lehiaketa ere egiten da eta konpartsek txosnak jartzen dituzte areatza inguruan. Aurrek, gazteek eta helduek denek dute zer egin eta zer ikusi. Uztailaren 6an, Iruña zuri-gorriz janzten da Sanferminen omenez. Ohitura da entzierroa hasi baino minutu batzuk lehenago, entzierroa korrituko dutenek santu horri laguntza eskia bestea. Sanferminak munduko ospakizunik onenetarikoak izateagatik dira ezagunak, Rio de Janeiro eta Veneziako inauteriekin eta Munitzeko garagardo azokarekin parekatu izan dituztela maiz. Iruñeko kaleak zezenen aurrean korrika egiteko prest bertara joandako jendez betetzen dira urtero. Iruñeko betiko korrikalaria joak zein munduko edozein txokotatik bertaratutako turistak zezenak plazarantz zuzentzen dituzte, 2 edo 3 minututan.